onduteko partio bat izan dela, ez. Bai, enun frentien egin nula arerio bat, xate jokatzeko bere era pasatzeula asko kontrarozoko egoratan. Lehenengo demoran taldiek beti nahi zindula partioko ritmue eman. Ez teula lehenengo demora baten utzeta bat galtzen jutegoe, behasek topa lehenengo aukera eta bakarra sartu dela. Partio komplikantzago, taldiek egion honena izan dela segur ez dela nervioso jarri, taldiek jakin izin dula sinisten partio honik gai ginela buelta mateko, bigarren demora ondo hasi gehala, taldiek erralunio poliki atzin sartzen junda. Behar zen espulsizio amarri nire izen klabetako bat izen dela. Geure hiru defentzaien jarria, lineak pixket aurratu ditu. Sartu dugu bat eta batekua. Eta bukaer arte, nahiz de gero geure amarrekin gerau, bukaer arte jarron dugu segita, mereziteko garaipen bat lortu dugula, hartute lauta mar minutun paso dana, eta gaitasunak gaur idaztien merezizula, bai amendi horrela partidu danak kostaduz izkula atatzia, baina, 3 punto bexo, uste atzeko talde irazin dela eta diferentzi berdin egin zeitze dugu, 8 partidu bat zeizku, eta segin berdu, eta azkien, indarraden atatzek egin beste 2 punto, hor goxen dintzet, dugu margen horregin zeitzen goaz. Partidu hasieran uste baloin asko zobetu hasi dela, odesente zobetu gintzen, eta partidu maneja egin dugu, nire ustez. Gero behasen gol hori etorri da, retxase batetik eta portero horri barri edo, eta sartu egin dira. Gero hori intentatu lehenko tiempu, baina ezin izan du, eta biharren tiempu hasieran, beste intensiba batein erten du, ase pixka atzin sartu dira. Gero behasen joa klabe bat etorri da, gorxat da iso bela, eta atzi irumin jarria gero. Gero, esan behar dago, kanpoti erten denenak jore fresku behasek asko aportatu dela, eta askoz ogotu ebili gara. Gero, gurire bat kalera behaldu eta ondo zego da alare. Gero, hori, gure golak etorrei bisek, atzin gero fuerte bukeu dugu,